Bueno, da nik gaur herri nalako junta izo politiak nago prestatu jut. Nire bertxuak David! Akizuen bezala martxoan zortzean emakumeen euna eta greba deialdi bat ere pina dago. Eta nik nire izin buru alaxe jarri dut, enpresa gizon batek martxoaren zortzean jarriak. Gabon astea suta bere ondarea aurkeztu nadie ni naiz Blas Etxeparea gizonarrak astatxu ta buru jabea Gamesako sekzio baten zutabea emaztea aldiz den etxeko Andrea nik asko irabazten den hori da klabea emaztea aldiz den etxeko Andrea nire izkuntzan sekula lan egin gabea aurrak eta etxea daude bere kargu lore jura bota da egin lauen kargu baino gauko eguna aldaketa zordu Andrearekin hala egin detakordu zortzi orduz lanean oitutako gordu gautenera egin behar dituz biotordu zortzi orduz lanean oitutako gorgu zertan pasako ditu beste zazpi ordu zazpitan jeiki naizta tostadak platera jarri dizki eta horrei egun hasieran gero oeak egin ta jantzi primeran ta eskolara eraman guztiak harreran etxeko Andreak lanik ez badu beregan ezin ulertu nabil zertan dauden greban etxeko Andreak lanik ez badu beregan zergatik gaur pilatu zaizkita inbeste lan enpresan misterio haundirik ez dago nagusien esana beteta akabo baina etxe hontan nastu nauzu ezearo ados jartzaitez deion Leire eta Izaro batek lan bat agindu besteak gehiago sistemak ez sendiak egin hau esklabo batek lan bat
eta enen menpenago. Lanik ez izateko, hau da haulan sorta, laugela garbituta, zabaldu arropa. Ez dakidan eginez, naizenaren kontra, ez zerbada hausela, langile borroka. Andrearen laguntza, nahiko nuke zopa, lasatzeko lepoan, eskududan soka. Andrearen laguntza, nahiko nuke zopa, berak zergatik ez nau, inoiz faltan bota. Asetzeko umen, goseta egarri, prestatu ditutiru, xerra errukarri. Zailena eginda zego, naiz pentsatzen jarri, maian jarri takoan, begira elkarri. Semea etorri da, eskolatik larri, behar ditu entzungo, duten bibelarri. Semea etorri da, eskolatik larri, zergatik ez dio, zer duen igarri. Zukalde txoko bate, laurok adiadi, xerrari guntzatzeko, trago bat urari. Inork ez dio ezer, esan aiaitari, kaiola digurtu da, lehen zenakari. Eta saiatu naizen, gogorta ugari, isiltasun hau ezen, etxea daspaldi. Eta saiatu naizen, gogorta ugari, alinta ondoen baina, ondo ez naizari. Naiz greba egitea, zeukan gaur promesan, ni esturik ustean, zenbat kontra esan. Laguntza esken hiri, tanik ez ez kexan, guzti hau nire kontu, gauso falzuetan. Eskerrik asko esan di, hau nire sorpresa, esportzua eman gor, zela ikus neza. Eskerrik asko esan di, hau nire sorpresa, nik ez dio sekula, alakorik esan. Kompromisua naizta, hartu nire kargu. Orain gizonak ezin, batean diardu. Makinatean naizta, moldatu bizkorku. Etxe barruan dena, egin dite. Egirik bada are, aitormena zordu. Dena ezen egitea, pare bat otordu.
dena zordu, laburre ikeratu, zaizki zortzi ordu. Garbitzaile, zaintzaile, sukaldari ama, izonipa ote da, guzti hori dana. Eguna bukatu de, hoean ezana, lana garaitua da, nimeak erasana. Agur martxoak zortzi, bukatu da lana, bihar berriro bera. Agur martxoak zortzi, bukatu da lana, bihar egin dezagun, biok erdi bana. Bueno, eta jarraian etorikoa aurten hasidan bertso eskolako talde berreia astea zuar ez da noiz arrez osatu da hola uste txalo bero bat behi eta behi gaztuko dira astea zuen gertatu behartu bertso eskolako.